ni jaio nintzen baserrian, Indarteko Bordan, eta Indarteko Bordaren belaiak ero terrenoak Bertizekin mugatzen ziren. Erdian zuten errekain uneteko aldean Baztangoa, eta errekain bertzaldean Bertiz. Orduan, Bertizekin harreman handi eduki dugu beti. Bertizenen nola zen debekua, Bertize sartzea beti izaten zen, ez dakite muga bat gainditzia bezala, ez? Garaietan nola zen iparaldera gateko muga gainditu hartzinuen. Bertiz beti izan zen pribatua. 1952 Nafarroko gobernuarena o diputazioarena zela, baino hala ere segitzen zuen guretzako pribatu izate. Ezin zen makil bat egin, kriston delitua zen, Bertizen ezin zen dauz, arrol bat ezin zen ukitu. Gainera ez, baina garaietan ezin zen deus ukitu. Bertiz da haitz aberatsa, baditu erreka oso politak, eta gero arbolak, izugarri arboleara ditu pagoa du gehiena. Pinua sartu zuten, botara intzituzten, berri sartu zituzten, baina gehien bat, 196 behintzat pagoa da Bertizen. Eta garai batean gaztainak hildire, zoritxarrez, eta aritz bat erobertzere bada, baina gehienena pagoa da, eta pago oso politate. Ez da esplotatu mendioi, eta nik uste dut zoragarria dela ikusteko eta ibiltzeko barruan, ez? Gero da, aberatsa da, ondjoa garaian oso aberatsa da. Izan zen pixka bat kontrabandisten kotuare, ez? Orden Bertiztik kontrabando asko pasatu izan da. Animalia direla, paketea direla, Bertiz beti izan da babesleku bat, ez? Eta, Bertizen bertako berri ez dakienak laino alime dago behintzak galtzea arresa du. Egon nintzen aurteku dan eskolei, eta izugarrie tristura, izugarri polita zen eskoleiko gaztelua. Zen zoragarri polita gutxikitan joaten ginen, 8-etik guardak normalian jisten ziren. Eta orduen aprobetsatzen ginen, igotzen ginen gora, goiko terrazara trepatzen ginen eta handi begira egoten ginen, bazagon tripode bat ikusten zera beharrizko ondartzak eta ikusten ziren, eta zoragarria zen. Badire munduko zugaitz mota gehienak Bertizkoko parkean. Tiga izan zen, bera ekologista zen, antitaurinoa, garaietan aberatsu izateko tipoa nahiko arraroa, ez? Orduen, landatu zituen, jarri zituen Ameriketatik, jarri zituen Asiatik, jarri zituen zugaitz berezia uniz badago Bertizkoko beheko partian, eta gero hor dago ere bertze gaztelu bat, palazioa, eta orduen eraiki zuen udaran han pasatzeko. Lasaitasun. Nik uste dut Bertiz dela mendi bat, polita, gero da dena da mendiskak ditu, eta gero garaibateko zerriak egoten zirenean, baziren zerrien tokiak urdendeiak ez noliten dien zurakin eta gaia erorita daude, baziren ardibordak, baziren guarden txabolak mendierdian, eta Bertizek oroitzapenak ekartzen dazkit.